publikoa. Aldaketa garaia da Zumaiako herri eskolan. Logo berria daukagu. Den-denona da logoa, jaiotzetik handi egin arte. Eta kolore bakoitzak bere izanahia du. Aurre eskola. Bizitzan uzten dugun ugara. Aurre hezkuntza. Gure mundua argitzen duten eguzkizpiak. Lehen hezkuntza. Haizearekin mugimenduan dabiltzan hostoak. DHI. Lurren errotuta dauden sustraiak etorkizuna eraikitzen. Lanbide heziketa. Aukeraz beteriko liburu berriak. Zuk egiten duzu Zumaiako herri eskola. Eskerrik asko. Zumaiako herri eskola, euskal eskola publikoa, denok osatzen dugu. Aniztasunak, jakinminak, elkarlanak eta bizi ditugun erronka bakoitzak gure hezkuntza aberasten dute. Zero eta 20 urte bitartean, elkarrekin eskutik helduta, bidean aurkitzen ditugun erronkei aurre egiteko indartsuagoak gara. Gaurtik gerora hazten etorkizuneko ametsak egiten ditugu. Zumaiako herri eskola. Denok egiten dugu. Denon etxea da. Lan askoren frutua, herria euskera, iturri zaharraren urberria zera. Agera bihurtu da, lehen zen abagina, ikastolen azpian, herriak ereñan. Atzo joan zirelako, bihar joango gara, ta gaur ere bagoaz, herri eskolara. Orain ez
FM 106.9 sintoniak zaude. Laster hasiko da Iskira-miskira irrati saioa. FM 106.9 sintoniak zaude. Laster hasiko da Iskira-miskira irrati saioa. Argi eta garbi entzun, iren buruan ezaten diren goza guztiak entzun. Ikusi eta ikasi, ez esan gero inoiz aukerarik ez duzula izan. ¡Órale, Matilda! ¡Ay, Matilda! Otra vez que me alegría, estaba contenta. Sobre quiere continuar, pero no vas a perdonar. ¡Ay, Matilda! Pero no te retiras, por mi enviártela. En el día de barro, aquí tú no verás. ¡Ay, Matilda! ¡Ay, Matilda! Deskantzatzeko edukizu gutaritzaretero urratiko papera aurrean egoten gara ikasko saioa bukatuta segidan ez jarri zuen erosko saioa bukatuta segidan ez jarri zuen erosko Ikaskute berria hasi da orain datoz aldaketa Gauzak artean guri handitu zaizkigu gelak Urte betetzeak asmakizun Ase grazia txisteak Gaur erabakiko dira hurrengo asteko irabazleak Gaur erabakiko dira hurrengo asteko irabazleak Bederatziak tamar, uda esteratoan, goiz batean, ametxekin borrokan. Oeraino eguzkia, talboan norbait daukat urrumaka, banoak aurkoa egun handiara, talagunak tabernan direla dio maizak, agian, berandu noan, iperluze hostia aldiro azkena, venga bagoaz, errepidean geldikaitzak gara, leio bat bera eta oiu bat kanpora, errepidean gaur berriz abesti berri bat idazteko da, aztuko ez dugun ura.
Hemen gaituzue 106.9 sintonian, goizeko 11:25 gutxietan. Ikasturte honetako lehen irratsaioa eskaintzeko prest. Gaurkoan 6ako neska mutilok prestatu dugu saioa. Naia, Jone, Ane, Aian, June, Libe, Nurrunain, Olivia, Julen eta ni neu aner mikroetan izango gaituzue. Honako gai hauek prestatu ditugu zuentzat. Ikasturte berria, eskolako aldaketak, atezain berriari elkarrizketa, txisteak, asmakizunak, abizenoskopoa, gau beltza, eta bukatzeko nola ez urtebetetzen txanda eta lehiaketa. Beraz, 3-2-1, aurrera ekipo! Shalala, Ricky Ricky, shalala, Ricky Ricky, dutxan dardaraka, urrotzarekin. Shalala, Ricky Ricky, shalala, Ricky Ricky, dutxan dardaraka, urrotzarekin. Esponja, grasa boitu, burua guzti, igutzi, garbitu, txilbortatik. Asteko eta buru honen atzeko asmakizun batzu ditugu zuentzat. Astindu baduna laguna! Ionietan bukaera Ez du zaunka egiten, baina horta ditut. Zer naiz? Berriz errepikatuko izue. Oso ongi zaintzen dut etxea. Ez du zaunka egiten, baina horta ditut. Zer naiz? Biltza! Agertu eta desagertu, desagertu eta agertu. Kalean daramat nigandik gertu. Zer da? Hona hemen berriz ere. Agertu eta desagertu, desagertu eta agertu. Kalean daramat nigandik gertu. Zer da? Itzala! Garen guztietatik lehena jaino nintzen, baina txikiena naiz. Zein naiz? Garen guztietatik lehena jaino nintzen, baina txikiena naiz. Zein naiz? Bat zenbakia. 4. Maindire bat, arizkoa ez. Guztia estaltzen du eta ura ez. Maindire bat, arizkoa ez. Guztia estaltzen du eta ura ez. Zer da? Elurra! He sentado otra vez. Malaquías remixes, ya. Zenbat lagun zenbat gau, zenbat negarze zenbat min, zenbat malko de gratis, zenbat dien ez dakitz. Zenbat lagun zenbat gau, zenbat negarze zenbat min, zenbat malko de gratis. Zenbatetan ibilizaren iratzetik, eta zenbatetan ibilina zure bila. Jakingo zenuke inglesez esaten katu hauretara erori zen eta gero ito egin zen? Hori badaki, teacher. The cat glu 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 in the water and no more miau miau miau. Jijijija! Aitak semeari, George Washington zure adina zuenean bere gelako jakintzuena zen. Bai, erantzuten dio semeak, eta zure adina zuenean Estatu Batuetako lehendakaria zen. Ha? Dragoi bola. Guazen lagunok, anetz betean, dragoiaren bola bila batera. Orain badakit, nondo zuloan, dagoen altxorrik ederrena. Gure mundua birla handi bata, ta hortxe osten duta altxore eder bat. Bihotzean badut nik ametxon ederri. Arainan oporetako bueltan eskolan aurkitu genituen aldaketa batzuk azalduko dizkizuegu.
Esan bezala, geletan hainbat aldaketa ikusi ditugu. DBHkoak eraikuntza berrira joan dira eta guretzat toki gehiago geratu denez, gela batzuk tamaina bikoitzan topatu ditugu. Bi gelen arteko pareta bota ondoren. Ikaragarri eder eta handi batzuk ditugu. Oso gustura egoten gara hobetan. Eskola mundiala dago orain! Aurten, LH batekoak Zagarbidera etorri dira. Lehen hezkuntzako talde guztiak Zagarbiden gaude. Aurtengo berrien artean, ikasle eta irakasle berriak ere aipatuko dizkizuegu. 6 hauek dira etorri denen ikasle berriak. LH batera Ursulaine Montero eta Nur Manterola Calderón. LH bira Ana Silveira Lorenzo. LH Laura Raquel Díaz del Álamo eta Jare Manterola Calderón. Eta bukatzeko LH Zeira Laura Díaz del Álamo. Eta irakasle berriak ere ditugu gure artean. Heziketa fisikoan Gaizka Gorostiaga, 5. mailan Izaskun Iturbide, 4. mailan Ondit Odriozola, aholkularia Ane Artetxe, IP Iñaki Amundarain, musika aurrezkuntzan eta 2. mailan Garasi Goenaga, eta ingelerako Urko Fernandez. Ongi etorri eman nahi dizuegu eta gurekin ikasturte hona igaro dezazuela espero dugu. Baina hauek ez dira eskolako berli bakarrak, aurten atezen berlia dugu gurekin, eskola zaintzeko. Bere lana hobeto ezagutzeko elkarrizketatxo bat egin diogu. Kaixo Iñaki, gu Seia gelako ikasleak gara, eta eratxailerako galdera batzuk egin nahi dizkizugu. Nongoa zara? Zuaikoa. Urrian gurekin hasi zara lanean, baina orain arte non aritu izan zara? Baina arte jardun dute 35 urte baino gehiago, Zuaiko udaleko brigadan, hau da, kaleko konponketak eta barriten. Orain zelan egiten dituzu eta zer moduz moldatzen zara lan horiek egiten? Baina arte, gehien bat pintaketa lanetan jardun dut, eta gero, irakasleak eskautako eskaerai zehatzen, erantzuna ematen, adibidez, arbelak eta txintxilikatzen, edo ormailuen apala jartzen, eta florestintian ere batzuk aldutu ditut, eta holako kontutxuak. Zer da lanpostu honetatik gutxien gustatzen zaizuna? Gutxien gustatzen zaitena, baina arte beti lana jarraian izan detela, eta bain, zuen ordetu gira moldatu behar izan dut, eta eguarditan, etxeak juten naiz, bazkatzen dut, eta gero bueltatze horrek gehien kostatzen zatena hoxe da. Segun arte, iten dana jarraian eta irudetako jale hori nintzen. Baina, ez da larria. Eta gehien? Eta gehien gustatzen zatena, lan ezberdin asko daudela, ez bez aspertzen, beti da zerina, eta jendekin harremana handia dakatela, eta asko ikustitut, eta horrek postu itena. Gustatzen zaizu herri eskolan aurkitu duzun giroa? Nire eskoletan ez dut asko jardun, tartekakuten nintzen, beste lanpostuan lan egiten nian. Baina gero politia da, gauza bat zuzen gorrarez, beste aldemaneko ganbarra horiek etortzen dira eta egitzen dira aurratatzea, baina pixkanaka sartu dutxo, raian. Iñaki, hau izan da dena, mila esker eskeni duguzun denboragatik, eta ondo segi. Sentitu herriak gube argai
Eta orain, abizenoskoparen txanda iritsi da. Belarria prestatu eta arreta izan. Ea nolako igarpena egiten dizun. Zure abizena A, B edo C letrarekin hasten bada, oporretara joaten zarenean, 1.000 euro aurkituko dituzu lurrean. Adibili! Zure abizena D, E edo F letrarekin hasten bada, zure urte betetze egunean askotan eskatu duzun txakurkumea oparituko dizute. Haze sorta duzun! G, H edo I letrarekin hasten bada, zure bizilagunaren txakurra gipurian koizke egingo dizu. Zure abizena J, K, L edo M letrarekin hasten bada, erropa berri zuri eta guzti uretara eroriko zara. Gainera, motxilan dituzun eskolako kuadernoak txerri eginda geratuko zaizkizu. Hau desastrea! Eta N, N edo O letrarekin hasten bada, urren azterketan 10 bat aterako duzu. Zure abizena P, Q edo R letrarekin hasten bada, aste honetan eskolara helikopteroan etorriko zara. Zure abizena S, T edo U letrarekin hasten bada, handitan munduko kirolaririk onena izango zara. Eta V bikoitza edo isa letrarekin hasten bada, gabonetan olentzerok ikatze ekarriko dizu. Gaizki portatzagatik. Eta azkenik Y edo Z letrarekin hasten bada, eskolako txango batean autobusea galduko duzu, eta bakarrik geldituko zara beste herri batean. Hau, amets gaiztoa da! Eta amets gaiztoekin jarraituz, gau beltzari buruzko informazio beldurgarria dakargu. Wow! Gau beltza izeneko jaia Halloween ezaguna egin baino askoz lehenagotik ospatzen zen Euskal Herrian. Urriaren 31ean eta azaroaren batean arteko gaua izaten da. Euskal Herrian gau beltza arimen gaua edo hildakoen eguna deitu izan zaio, baina Estatu Batuetan Halloween izenez ospatu izan da tradizionalki, eta gaur egun mundu guztira zabalduta dago. Nondik dator ohitura hau? Udazkenetik negurako egun gero eta ilunagoen bueltan erritu ezberdinak egin izan dira Europa osoan, baita Euskal Herrian ere. Urtearen heriotza, uztabilketa, hildako zenideen oroimena, barrura begirako ariketan jartzen gaitu urtaro honek. Aldi berean, iluntasunak eta heriotzaren gaiak elkar beldurtzeko jolasan aritzeko parada eman ohi digu. Baina gau beltza eta Halloween desberdinak dira. Gau beltzean etxeko jalzarrekin eta kalabaza buruekin jantzi eta jendeari beldurtzen zieten. Hala diote herri ezberdinetan zehar bildutako lekukotzek. Kalabazak ustu, aurpegi txure eman, kandela txiki bat sartu eta bide bazterretan argistatuta jartzen ziren. Bizilagunak beldurtu eta hildakoen arimei bidea erakusteko. Halloween Estatu Batuarrean ordea, mozorrak erosi eta sari edo ziria egiten dute etxez etxe. Aurten, ospakizun honen harira, herri mailan hainbat ekintza antolatu dira. Gau horretan urriako 31ean arratsaldeko 7:00 desfilea egingo da. Harritoki eta kaletik abiatuko da, aldezarrean barrena jarraitzeko. Horretarako arropa zaharrak jantzi eta nahi izan ez gero aurpegia margotuta. Ordubete lehenago 6:30 hain zuzen, nahi izan ez gero udaletxera hurbildu zaitezkete aurpegia margotzera. Gogoratu, udaletxean 6:30. Eta desfileko dantzen txaiatu nahi duzuenok, bihar, asteazkena 6:30 komentuko kaperan aukera izango duzue. Honetaz gain, adarjoleak, antzerkia, bertsoak, dantzak eta beste hainbat ekintza antolatu dira. Deno gaude gonbidatuta, anima zaitezte parte hartzera. Gu behintzat bagoaz, primeran pasatuko dugu! Zorionak, zure urte betetzean zorionak, da urte askotarako zorionak, eta
Hasi baino lehen, azken hilabete hauetan ada ekainaren bukaeran, uztailan, abuztuan, irailean eta urrian gaur arte urteak bete dituzten pertsonak zoriondu nahi ditugu. Zorionak guztioi, espero dugu ondo pasa izana zuen egun berezi horretan. Beteko dituztenak honako hauek dira. LH6 gelako Nara de Diosek 11 urte beteko ditu azaroaren dira. Eta gure gelako Deia Agirrezabalagak 11 urte beteten ditu gaur bertan urriaren 26. Azkenik, LH5 gelako irakaslea Izaskin Iturbidek 46 urte beteko ditu azaroaren batean. Zorionak denoi, egun zoragarria izan dizazuela! Maitasun loreak zuretzako ekartzera. Maitasun loreak zuretzako ekartzera. Lehiaketaren una iritsi zaigu. Aste honetan ez da irabazlerik egongo, baina hurrengo astetik aurrera bai. Adi egon galderei. Hau 3. eta 4. mailakoentzat. Aipatu eskolan egon diren bi aldaketa. Berriz errepikatuko dut. Aipatu eskolan egon diren bi aldaketa. Orain 5. eta 6. mailakoentzat. Gau beltzaren ospakizunean arira, noiz eta nora joan gaitezke aurpegi amargotzera? Berriz errepikatuko du galdera. Noiz eta nora joan gaitezke aurpegi amargotzera? Erantzunak 6 gelara ekarri, datorren astean jakinaraziko dituzte irabazleen izenak. Eta honekin bukatu da gure irratsaioa. Espero dugu gustatu izana. Ondo izan, agur!